Egunon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, eguraldi ederrarekin eta pospozik hementxe gara denboraldiko azken trainero estropada zuei eskaintzeko gogoz mamitsua benetan emakumen playoff hasteko, gero igoera faseko estropada erabaki horra baita ere gizonezkoentzat, eta jarraian El Corte Inglés bandera izango dugu jokoan, beraz goiza benetan mamitsu izango da, albisteren bat ere bai, zuei eskaintzeko, datorren denboraldiari begira, eta ikusmin ikaragarria, eta giroa, batipate playoffean murgilduta dauden horiek, atzetik sale asko ekartzen dituztelako beti, eta gaur ere horixe gertatu da. Gaztainazpi jauna, egunon? Baita zure ere, Mikel. Bueno, gorputzaldi honarekin, azken estropadaren ataria. Egia, esango dizut, pena puntu bat ere badaukat, azkeneko estropada etorri, Bermeo eta Hondarribia nola dauden ikusita, 2 punturekin, eta lerrokatuta ez jokatu izanaren. Zaitxa gehiago nahi zen nuen. Non eta hemen, baina beno, ulergarritik ere badu, hartu zen erabaki horrek. Erabakia egokia izan zen. Errespetatu eginda, eta gainerakoan, gogoz, atzo esan dakoak sarrerakoan balio dit, gaurko liga jokoan dago, eta ez dakit, hainbeste ediziotan, inoiz horrelako berdintasunerekin iritsiote garen, ez dago gehiago eskatzen, Mikel. Gero, garbi samar daude kontuak playoffetan, ea Samertolameu edo Bueu horre zer gertatzen den, eta Corte Inglés monstruo bandera, beraz, uste dut urtea errematatzeko, denboraldia errematatzeko, ezer gehiago ezin dugula eskatu. Eguzki ere badugu, beraz, erremate zoragarri bat zuei eskaintzeko moduan. Hori da gure naia, hori da gure itxaropena. Eta hasteko denboraldi osoan zehar egin dugun bezala, estropada eremuari buruzko datu zehatzak Euskalmet eta Astiko teknikarien laguntzarekin eta Ibon Gaztainazpiren komentarioekin. Aurrera. Hauxe ba, Mikel, gaurko marearen grafikoa, horra noiz izan den, itxas gora, 11 laurden gutxiagotan, beraz, ura dagoeneko, bera hasia eta txanda denak, erlojupeko denak, ura beherantz eman da, jokatuko dira, erlojupekoan, lehenbiziko eta bigarren kalen artean, baina ara, 27ko koefizientea atzo ere aipatu genuen, marea hiletan gaude eta ona etortzeko, Portugaletera etortzeko, baldintzarik onentsuenak gaurko hauek dira. Iruditan berriz, hainongi edo baino gero hobeto ezagutzen dugun, batimetria, hortxe, lehenbiziko kalea eta bigarren arteko muga horretan, izango da, erlojupekoa eta urak hor 0,10 metro segunduko indarrarekin, beherantz egingo du, esango nuke, estropada eremuaren ia erdigune oso-osoan. Bera, zer esan nahi duen? Erlojupekoa korronteak indar gehien duen lekutik jokatuko dela. Horra, ertzetan, metro bakarra, korronte gehiagiez, baina erdian, 7 metroko ondoa eta 0,10 metro segunduko korronte. Beraz, berriro errepika dezagun, korronteak indar gehien duen lekutik jokatuko dira gaur estropada. Ura, beti ere beherantz, eta horrek esan nahi du, lehenbiziko eta hirugarren luzeetan, korronteak beherantz, daunuko diela eta gorantzkoan bigarrenean eta laugarrenean korrontea aurka izango dutela. Eta gainera, haizeak une honetan, hego ekialdetik, ari da sartzen, beraz, korronteak haizearen norabide nahiko antzekoan bultzako du edo eragozpena jarriko die trenei. Ederki, datu horiek zuei eskaineta gero, orain Sara Gandara lankidea agurtuko dugu. Sara, beti bezala, demoraldi osoan zehar protagonisten inguruan, kirolarien inguruan, eta gaur ere egin du bere lehenengo arrantza protagonistekin. Egunon, Sara, zer moduz? Azken ekitaldiari begira indartsu? Baita zure ere, Mikel, oso indartsu gatoz, Iraiak 18 iritsi da. Azken eguna, denboraldia oso azkar pasatu da, egia esan. Eta, bueno, hementxe gaude, beti bezala Portugaleten, El Corte Inglés banderarekin amaituko da arraun denboraldia, eta asko dago jokoan, azte bukarea honetan, atzo Bermeon izan ginen, eta playoffak jokatu ziren, eta nervio eta tentsio eta urduritasun handiko eguna izan zen, eta gaur, beste horren beste. Orain, lehorrean gaude, baina berehala uretara goaz, gure ontzitzoaren zain gaude, hemen dena dago prest, beste arraun egun bati ekiteko, azkenari ekiteko, eta lasteruretara goaz, protagonistekin hitz egiteko aukera izango dugu beti bezala, luz eta zabal gainera estropada bukatutakoan,
gero zeuek ere zetean protagonistak izango dituzuelako, eta aurrez, hor traineroak eta zeuden tokian, bueltatxo bat egin dugu beti bezala, eta, bueno, esate baterako, nesken playoffari dagokionez, Ramon Erostarbe eta Josu Ortuberekin hitz egiteko aukera izan dut, egia esan, gogotsu gaurko egunari ekiteko, eta urduri ere bai, baina hauze, hobeto entzuten badugu bere eurek esan digutena, izan ere esan dakoa, gaur nervio eta tentsio handiko eguna da, baina batzuek eta bestek ere badute bukatzeko gogoare bai. Afrontamos la jornada con mucha más tranquilidad que ayer, está clarísimo, pero con la misma intensidad. O sea, eso está claro. No vamos a dejar nada. Voy a hacer solo 2 cambios, cosa que no he hecho en otras regatas, que he sacado muchas más. Pero como no me fío y hay que estar ahí, y después de la ciaboga que lleguemos a meta, estaré muchísimo más tranquilo, y más relajados todos, y espero disfrutar con ellas lo que hay que disfrutar. Pues bien, la verdad es que con ganas, motivadas, ya sabíamos que era difícil, sabíamos que teníamos un rival de mucho nivel y bueno, la moral, bien, yo no sé si es porque ya se acaba la temporada, también hay ganas, pero bueno, vamos a intentar hacer muy buena regata, estoy convencido que lo vamos a hacer, a ver si podemos dar un poquito más de guerra que ayer y pensando ya en el año que viene. Bueno, argi hitz egin digute entrenatzaileek. Alde batetik Ramon Erostarbek esandakoa. Atzo errenta bai. Alde batetik puntua eta gero segundoak. 16 segundo eta 84 eunen mundu bat. Atzo Tolosaldeak Deusturi ateratakoa eta gainera oso modu progresiboan. Hasi eta buka biluzeetan bai itxasoaren indar hori aprobetxatuz bueltan, baina baita ere brankaz ongi moldatu ziren eta erakustaldia eman zuten. Berriz ere diogu, ligen artean dagoen koska hori azpimarratzeko modukoa da. Langa garrantzitsua dago hor, Ibon, eta bai gizonezkoen playoffean eta baita ere emakumezkoen leian garbi ikusi genuen hori. Hori urte osoan zeharrari gara ikusten eta nabarmentzen, eta esango nuke gainera, Mikel, urtetik urtera irudipena daukat, bi liga nagusi, alegia Euskotren eta Euskolabel liga. Eta azpiko ligen artean, zulo hori eta tarte hori areagotzen ari ote den, eta lotuko dut beste gai batekin. Irudipena daukat, eta gainera, oroar Euskotren ligan eta Euskolabel ligan, denborei erreparatuta, eta oroar ari naiz. Ez traineru bat puntualki ematen ari den errendimendua, alde batera utzita iruditzen zait, nibela eta denborak jeisten ari dira. Bueno, hemen ditugu alde batetik Tolosaldeak atzo markatutako denborak eta puntuak, bi eta Deustu Bilbok. Koska bien artekoa esan bezala, haundia izan zen, ia 17 segundo, 16 eta 84 euneneko. Eta gaur badazpadan, Ramon Erostarbe entzun dugu, Zaragandari erantzuna eman dionean, aldaketak bai, baina bi. Ez naiz erotuko, asko dagoelako jokoan, eta hobe kareletik ez botatzea, horren beste entrenamentu, horren beste estropada, horrelako ilusio sorta, egindako lan guzti hori orain erremate on batekin bukatu behar. Eta kanpotik erreparatuta eta barruko kontuak eta jakin gabe, niri irabakiuna iruditzen zait. Ez baita gaurko hau, Mikel, nolabait ere opariak egiteko eguna. Ez da gutxiagorik ere alde horretatik, bi aldaketa egin ditu, Erostarbek eta seguruti jokatu du, eta niri, egokia iruditzen zait, jokoan asko eta asko dagoelako. Eta hemen Deustun movimentu gehiago, besteak beste patroia ere aldatu du, Josu Ortubek, Denis Perez aterako da. Deustu kokatuta, badakizue, Bilbon, eta hauentzat entrenamentuko eguneroko eremua Ibaizabaldeko urak dira. Eta itxaso zabalera joaten dira prestatzera noski, baina ez nahi bezalako entrenamentu kopurua eginda, zailtasunak ere hor daude, negu gorrian, ikasketak, lanak eta bar, ez? Eta hori gero estropada garaian antzematen da. Deustu poliki gora begira dagoen Arraun Elkartea da, baina oraindikan ETE ligatik Euskotren ligara dagoen koska hori nabarmena da. Egia da, estropada batzutan, bai Hondarribia eta bai Ibaika hurbil izan dituztela, gainditu dituzte,
baina gauza bada modu puntualean hori gertatzea, eta beste gauza bada denboraldi osoko ikuspegi batekin egoera aztertzea. Hori da, eta ikusi da zen den Deusturen lekua. Hemen ikusi dugu, Mikel, Tolosaldearen eskifaia, bi aldaketa aipatu dituzu, basartu direnak, Usune Urkia, laugarren tosta baborrean, eta hirugarren tosta estriborrean, Magi Urdanpilena. Ea ba. Aipatu dugu. Eremua garbi xamar ikusten dugu. Nolabait betiko bigarren kaletik egingo da. Bueno, metron bat behar bada iruditzen zait, betiko bigarren kalea pixka bat Portugalete aldera ekarria bezala. Eta lehen aipatu dugu. Metroren bat izango da, ez askoz gehiago. Batimetriak eta jorratu ditugunean, Mikel, korronteak gehien astintzen duen lekuan jokatuko dela eremu osoan zehar, luze osoan zehar. Hala ere, ez da gaur alde horretatik egun arriskutsu horietariko bat, eta ontzia kokatzerako garaian ere, berehala konturatuko zarete maniobra errezagoa dutela, inolako goraberarik ez dela izango. Eta zer den natura, pasaden astean gaur 804 koefizientea, ilargi betea pasa eta bi egunetara, eta gaur urakia mugimendurik ez, badu zerbait, korrontea badabil, baina lehengo asteko konturik ez da urrik eman ere. Koefizientea oso bajua, 27koa. Ez dut gogoan alakorik. Bueno, kokatu dira, eta epaileen agindutara dira Deustu Arraun Elkarteko emakumeak, bilbotarrak, tomatera ontziarekin. Gaur sartu direnak, Aino Markina, aurrekalari lanetan, eta baborrean Aizea Casamaior. Usune Lizondo eta Soria Martinez, lekuz mugituta, tostaz mugituta. Ea ba, semaforoa berde jarri, eta ekin diote lanari. Denise Perez patroi eta enfilatu ezinik, atera da. Baborrera egin dio, ontziak. Hortxe doaz bilbotarrak. 41 paladan. Bizi hasieran, eta erlojupeko lan zorrotza egiteko prest. Mikel, eta oso garrantzitsua, orain buia bat, horri izango dute Bizkaia parearen azpian, hori berantzkoan baborretik utzi beharko dute, eta gorantzkoan ere bai. Deskuide horiek eta larrutik ordaintzen dira, horixe, buia horixe. Kolgante zubipetik orantxe, eta berehala, semaforoa gorri geldi dago, bai berdea, hortxe doa, Tolosaldea. Eusko Tren Ligako laugarrena izan da Orio Arraunlagunak eta Donostiarraren atzetik, baina lehiakorrak izan dira uda osoan eta orain playoffean, haien postu hori mantendu nahi dute. Atzo lehen urratsa handia eman zuten eta gaur alegin hori errepikatu eta playoffa irabazteko gogoz ditugu Tolosaldeak. Eta pentsatzen dut gaur Erostar beren mezua izango zela, guztie baina batez ere Maialen Amondaraini segurutik jokatzeko. Alegia, bidea ondo egin, baliza ziago gainolako eragozpenik gabe hartu eta abar. Irudi bikaina ibon, dronaren bidez harturikoa. Zauragarria. Entrenatzaileak bere taldearen lana ederki aztertzeko, era bat aproposa. Hor gauza asko eta asko ikusten dira, Eragarri. Beste arraunen simetriak, Bueno. Denetik, beste ikusten dena da, amilibiaren ontzi zaharra, zerratik kolore hori, gare bateko amilibiaren ontziak duelako, begira nora joaten den, ordezko arrauna ere, pala bigarren tostaren, mazta tostaren inguru horretan. Eta jadanik Tolosaldeak 2 segundo, erlojupeko lana hasi eta azkar asko, 2 segundotxo bilbotarri. Hor da, Josu Ortubek prestatutako taldea. Aize oso gutxi, Mikel, Oso gutxaren urrengoa, momentu hontan 4 kilometro orduko. Hori da abiadura, anemometroa markatzen diguna. Eta iragarpenak ere, ez du izan dirik ematen. Hemen dituzue. Tolosaldeakoak. Batioak, azpimarratu ditu.
Maialen amondaraino. Dagoeneko, arraunketa zabalduta. Hora, ekipo! Ea pustean ondo gehan, Hogeita hamabost pala perdi. Buka! Ekipo, gude barruko geha, Ostia honetan! Bulta! Hor ikusten da, olatuska pixka bat ikusten da, beti izaten da hemen mugimendua. Abratik Batez ere sartzen kanpo den taldean. hori da. Ekipo, ez da du! 3 segundo ere. Orain Tolosaldeak egin beharrekoa, batez ere Ziaboga segurutik hartu. Hori litzateke Barkaez. Arriskurik hartu da. Arriskurik bat ere hartu. Lasai. Errenta ere ari dira, lortzen. Atzokoa gutxi balitz. Ona! Ona! Arrastate, ostia! Tira! Tira! Hogeita hamabost pala da. Ostia dago ez eseko! Bulta! Rema! Rema! Begira, hanka tostetan, hankak nola dauden, eta pehatzek nola egiten duten gora. Hori seinale hona izaten da. Ekipo, atendu bizitasuna! Hanketako pehatzek gora egitea paladaren bukaeran. Ekipo, respiramos y serie de 10. Artiru! Eguraldi gozo askoa dago ba, arraunerako gau. Bai, horixe. Hemen aulki mugikarren ibiltzeko ere bai. Hemen. Bai, asko ibiltzen dira. Bai. Bueno, asko esateko modu bada. Asko... Garai batean baino gutxi. Orain Dezente gutxiago, Mikel. 20 urte, 30 urte, orduan bai. Bai. Gaur egun aulki mugikorra zoritxarrez, susperraldi baten beharrean da Euskal Herria. Men izan garenarekin. Zer izan ginen eta. Non gauden. Ara, Ramerori. Joan egin zait. Bai, balantza ere bai. Iruditzen zait, baborrek ez dutela gogortu eta balantzarekin aurrekalaria ere, Bai. Estriborrera joan dela. Ainoa Markina, 50. atzo etzen aritu. 50. Deustuarrentzat hor harturiko denbora. Begira, balantzarekin nola erori den. Erori ez denean, Ainoa Markina, gaitz erdi. Urak lasei xamar ditugu gaur eta txasuan izan balitz, beste kontu bat agian izango genuke. Baina, Beno, ea, Tolosaldeak hause libratu behar du. hemen daba, Tolosaldea. Haren Portula Rume, horrekalari, segurutik, ba. Eutxa! Erremeniztior! Hau, eta 53. Zazpi gutxiago. Ez gura! Deusturekin konparaketa eginda, atzoko tankeran. Bai. Beno, ba, lanak bukatu eta kozatu, beste lanik ez, Tolosaldeak. Atzo lehen luzean zazpi atera zizkion, bigarrengoan 9. Tipo, itiazue, aizan kontra, marea kontra. Tipo, tiro de nu. Inercia, Hori da, 7 segundos. Iziaren kontra eta marearen kontra. Horren erritmoa biziago ekarreko dute baldintza hauekin. Izango dituzte? Hurrengo demoraldian bertan egun petralagoak. Bai, Aizearen kontra eta marearen kontra. bai, horregatik. Tipo, piernas! Piernas! Bueno, bestetik esan daiteke Ibon, datorren urteko Euskotren Ligari begira. Bueno, bi ikuspegi zabaltzen ari dira, batetik pausu badela, normaltasunaren bide horretan, bi txandatara jokatzea Euskotren Liga. Bat hori, bi, keska bat ez, ze gertatuko den ETE Ligaren, Galiziako Ligarekin, eta ez ote diren behar bada gehitxo ahulduko ez. Bai, bueno, kezka hori badago arraun munduan, baina, bueno, horretarako pausoak eman behar dira, eta niri erabakia zuzen eribitzen. Bai, denbora beharko da. Denbora behar da. Juvenilei atea zabaldu. Eraikitzen ari den zerbait da, bideo honetik goazela eribitzen zait. Bai. Atzako hori izango da bat, Mikel, ea ETE Liga nola geratzen den, eta gero, ea, Euskotren Ligan urren urtean, goiko muturrekoen eta beko muturrekoen artean, zenbateko tarteak daude. Patroia makurtuta, Aizea da bilen sinale. Hor beste detailea. Arraun Lituaniarra ikusten ditugu, zergatik, hortxe, taborta, eta toletaren inguruan daramaten, pegatina hori dela. Enganche! Bueno, diferentzia gora, 12 segundo. Atzo,
itxasoan, Bermeon, beste egoera petral batean ikusitakoa, nolabait birkonfirmatzen ari dira Tolosaldeako. Aterakoan ondo eta bueltatzerakoan ere bai. Eta playoffan arraun egiten ari da, kanporaketan alegia Tolosaldea, baina iruditzen zait, laugarren postuan bukatuagatik urte, begira, aparte hitza erabiliko dut, oso gertu izan ditugulako hirugarrena, Donostia oso estu hartu duelako, eta polaretan, Orio eta arraun lagunen gandik, oso gertu ibili da, oso gertu izan, 10-12 segundan. Bai, eta ipatu behar da gainera, Patxi Frantzesek pausua eman eta gero, eta Orioko entrenatzaile postu hartu eta gero, momentu nolabait kritikoa ez dut esango, baina zaila, bizi izan zutela, eta Tolosaldeak Erostar beren aldeko apustu eginda, asmatu zuen, eta ze ondo erantzun duen taldeak eta entrenatzaileak bera. Begira, irudi horri, horri ikusten zen, goitik begiratuta, zeinen egokizikoa zen, arraun, eta datozen. 17. Hor dago diferentzia. Atzo izandakoa ematen du hobetu egingo duela Tolosaldea gaurko egunez. Ura beherantz, eta ez dira gehiegi sartu biontziak estriborrera, alegia Portugaleteko bazterrera. Orain gora erritmoa deusko. Kipo, disfrutatzera inaiz! Meretzi segundo. Eutsi proa! Begira arrauna kanpoan nola dakarren. Mondalainak, arraza asko. Tolosaldeako kirolari hauentzat hau festa bada. Festa hundi bat. Ez du erritmorik altxatu horrendik, Tolosalde. Bisultan! Tipo, termina! Bukazuek! Patroi juvenil bat ikustea, hain zartua, alako arretarekin, alako goxotasunarekin hitz egiten. Aurrera goaz, Ibon! Bai, aurrera goaz. Zalantzarik, Horrek agirazten du. Eta nola dakarren ontzia, Mikel. Dituela masu honak, baina ikasteko gogoare bai, eta badago etorkizuna horrelako kirolariek. Horixe behar dugu, odol gaztea behar dugu, Mikel. Bilbotarra. Deniz Perezen agindutara. Oita bira joan da diferentzia. Urruti, Bueno, erreferentziak, Donostiako sailkapen estorpadakoak balio izan dugu. Hau bitza fidagarri izan zen. Hemen da, azken txampan, Bilbotarren tomatera. Bai Bilbo! 11-0 behin-behineko denbora. Bilbotarrentzat. Eta hemen da, azken txampan sartuta. Tolosaldea! 11-0 bat. Denbora hori, eman diote azkenik. Deusturi. Eta hemen da Tolosaldea azken txampan. Bai Tolosaldea! Goren mailak jarraituko dute. Estropadak oso onak izan dira Tolosaldeak eginikoak, bai Bermeon eta baita gaur Portugalen. Eta honek, errendimendu honek eta tarte hauek, datorrenari begira ere, txorakeria dirudi, baina ez da, asko balio du, orain atxeden hartzeko eta etortzen diren garaian ere esateko, gora begira jartzeko. Txaloak, nekea, dana naztuta, erakustaldia eman dute. Tolosaldeakoek 10-18 eta 69. Hori azken denbora, beraz 25 segunduko tartea gaurko honetan. Eta nagusitasuna erabatekoa, bi egunetan aurretik, 4 puntu Tolosaldearentzat eta Deustu Bilborentzat 2 puntu. Sorionak Tolosaldeako kirolariei, klubeko arduradunei, teknikariei eta
herri guztiei, eta ze irudi polita. Zer besarka da eman dion, Bai. Erostarbe gamondaraine. Erostarbe bera ere patroi izan dakoa, bere garaian, Bai, horixe. Ez dezagun ahaztu. Bai. San Pedroko Libian. Ibilbide luzekoa. Bai. Kiroltasun handiz, kirol legez, deustuarrak ere, ongi onartuz uretan gertatutakoa, eta gaurkoan 25 segundo Tolosaldeak deustu. Gauza bat, hautagai eta favoritoa izatea da, bestea etorri eta konfirmatzea. Talde horretatik konpromesu handiko eguna izaten da, eta oso ongi libratu du Tolosaldea. Aurrera Sara Gandara. Maialen Amondarainekin hau hemen, zorionak. Eskerrik asko. Hori, esaten ari ginen, azta, gustora gaurko jardunarekin. Bai, oso estropa honain deu. Atzoztien unai bezalain arraunen kondiziok dehala ziren, eta gaur arantza ikendu deu. Atzo baldintzen gora bera, ezen dutela ondo arraun egin. Bai, azkenen itxasoa oso narratxa zegoen, eta baita barrunde eromena eta zan, eta gaur kondizioiek ez daudenez oso ondo junda, eta asko disfrutatu dugu. Edo nola ere, segundu asko atzo, gaur beste horren beste, zer sentitzen duzue? Bueno, itxason atako genizkien segunduk, espero genitun baino, errekan errespetu gehiago genion, zazkenen deustu errekan oso ondo ibiltza, eta hor dugun, beldur punturrekin, eta berri zerotik hasi, eta alikta honaita, eta ondo eta zaigu. Edo nolare, hori, datorren denboraldian, honenen artean segituko du Tolosaldeak, ez dakit presio puntu bat gainetik kendu dozuen. Bai, azkenen hona etortzea arriskun jartzea, eta oain kriston lasaitasuna, euskotaren zeitzeu dela jakitea, eta oain disfrutatzea. Ze plan, hemendik aurrera? Bueno, oain bazkari hon bat, eta geho, urretxuneo ondo pasatze deun. Ederki, gozatu eta zoriona. Eskerrik asko. Gozatu emakumeak, egin dezatela, festa eder bat eta begira. Ze besarka da, entenatzaileak bere patroi kutxunari. Azkenean entenatzaile bat bere garaian patroi izan denean eta zena izaten da, eta antzemateko ere bai, eta... Eta gero, ez ezaguna, ez du normalean, entrenatzailearen luzapena, edo eskuaren luzapena ontzian, patroia bere izaten dela, Eta aipatu du, Erostarbe bera patroi izana, eta alde horretatik ikusi dugu bien arteko elkarru zartz hori. Bueno, zorionak Bilbotarrei alegina egin dutelako, eta Tolosaldeari maila handiarekin gainera, birkonfirmatu duelako datorren urtean 2023an 8 traineru izango dituen Euskotren Liga horretan hor parte hartzen jarraituko dutela. Iragarkientzat tarte bat eta berehala askoz ez ere gordina izango den, gordinagoa izango den gizonezkoen playoffa. Orantxe gatoz, zuzenean berriz Portugaletetik.